Imanol, non zaude? Hemen. Egin dituzu kopiak? Bai, eskatu dituzunak, adjektiboak, deklinabidea. Ongi, gehiago nahi dut. Baldintza, subjuntiboa, nor, aditz trinkoa. Eta faria zer? Eta faria, mak. Eta doa, eta erlatiboa, kompletiboa. Eta faria? Eta faria noski. Mak. Eta ardoa mutuarentzat. Eta faria? Eta faria noski. Mak. Mutuarentzako ardoa. Aktoreak etorri aldira? Bai. Esan etortzeko. Eta faria zer? Eta faria noski. Ez dakit ikasle hauek nondik atera diren. Mila esker, Imanol. Esan aktorei etortzeko eta ez ahaztu afaria. Gaur. Garri alduzu afaria erosteko dirua? Bai. Gutxi gastatu, mesedez. Zer, ez dakizu izilik egoten, orain klasearekin hasiko gara. Ondo, Raúl. Kaixo, kamarotea, zukuntzera gato. Afaria ekarri duzue? Ez, orain lanbideak ikasiko dituzue. Aurrera ikasleok neska hauek neskameak dira. Atxa, zerra, utzi neskei patzatzen. Ongi tratatu gure aktorei, Ez natu, Roman. Zer da hau? Gau, pasa egin dugu, eta deitu orain. Esan nizuen goiz eberatzeko. Tok. Zer? Urgina nahi. Badakizuek turginak zer egiten duen? Itxoin. Zer? Tok. Kaixo, manikura egitera nator. Ederki, jarri eroso neska. Zer? Gustatzen zaizkizu? Irezkoak? Beno, pizka batzukin dituzu. Arbitu polita. Kultura gaude gela honetan. Intimatzeko aproposa, bai ez? Bai, Raúl, zer ondo gauden? Tok. Kaixo, iturginaren laguntzailea nahi. Hau zera morrozko. Zure zain gerunden. Hala. Ben utzi dut aterkia. Pasa eta bilatu neskatza. Hemen egongo da, ziur. Batzen garaia. Ale, garbitzera. Zei giro polita. Zi ondo zaudeten hemen, bero. Faria. Aurrera, apaltzera. Non zaudete?